Bale, ikusi dugu kubo bat irtetzen dela, bai? Kubo bat izan leike, bueno, hau da milakoak eta lantzeko, baina, bueno, bai, olako kubo bat izan leike. Sudamerikan ere badaukie hemen azalerak lantzekoa bezala, baina kubo formakoak. Kubite, ez dakiz zelan deitzen dutzien, eta gero ja, ariketak horrekin egiten da bebe, bai? Kubuekin inbiarrean guke ja sortutako kubuekin egiten dabe. Bai, bueno, orain egingo dugu esan dudan bezala, 23, biderriru, bai? Bale. 23, 3 aldiz 23, bai? Deko aukera bat horrela ipintzen dugu, eta oin goruzko goiaz, epala, eta hemen bebai egiten dugu berdina, goruzko, eta gero hartzen dugu hau dana, eta batzen dugu, bai? Bale, guk matematikoki zelan egingo gendun, deskomposatzen. Nik badakita hau ja 20 gehi 3 dala, eta orduan egiten dut. 20 biderriru, gehi hau biderriru. Orduan emaitza da 69. Bai, dana deskomposatzen egiten dugu. Zenbaki handiagoekin egiten badugu, baina oinarri, 10 oinarri hartzen dugu, bai? 100 da piku taitean nahi badugu, bai egiten dugu honegaz, bai? Adibidez. 123 biderriru. Saiatuko gara egiten. Bai, motzagu buelta honi. 123 biderriru. Bale, guk hau benetan zelan egingo gendun. Deskomposatzen dugu 100, 20 eta 3. Eta egiten dugu biderriru. Hau da, hau honekin 300, hau honekin 60, hau honekin 9, eta gero dana batu. 3, 6, 9. Bai? Ba, hemen inbiogu berdina. 100, 20, ze deskomposatu egiten dugu, eta 3. Bai? Zenbat aldiz hau? 3 aldiz hau. Edo beste modu baten, alde bat izango zen, zelan egingo dugu, nahi dut ikusi formatua hobeto sartzen dana, bai? Gurutzen moduan ipintzen badugu, bueno, hau da 123, ezta? Horrelan ipiniko dugu, biderriru, bai izango zen, goruntza jutea. Bat, horrela, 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 eta horrela. Eta gero batuketa egitea. Ordan hemen izango zen bat 2 300, bat 2 3 4 5 6, 60, eta hemen 3 3 3, deko guzela hemen 3 3 3, atzera noa, pixkat ikusteko. 3 3, bai, pintzen dugu horrela, eta batzen dugu, eta da, ba, 9. Bai? Hori da. Egiten badugu zenbakiekin dana deskomposatzen da. Bai? Hemen bebai, bueno, nik beti deskomposaketa lantzen dugu. Bai? Oin, nahi dugula egin zezango zuen nik, ba, 321 biderramabi. Hoi esaiatzen. 321 biderramabi. Deskomposatzera goaz, bai? Hau izango zen, 300 gehi 20, gehi bat. Eta 12 ere deskomposatuko dugu. 10 eta 2. Karo, hau holan goruntzko itea, bai? Asko da. Baina, bueno, orduen egingo dugu. Goruntza oso luze irtetzen da, ze, klaro, hemen ipini behar dugu 12, goruntza. Material asko uki behar da. Bai? Bale. Orduan, bagiten dugu, bakoitza bere aldetik bidertu. Bai? Egin aldugu, hau biderramar, lehen egin dugun bezala, pintzen dugu, horrela 300, 20, piniko gendu zen. A ber, piniko dugu
ez jata sartuko, bai? Baina, bueno, ipiniko gendun. Lehen egin dugun bezala unekin, berdin, ezta? Bai? Igual hemen ipintzen badugu bat, 121, behar bada errezago ertengo da. Bai? 100, ze materiala egongo da. 20, lehen esan dugun moduan, eta 1. Bai? Eta hori, bidertu biogu 10 gaitxik. Orduan, 10 goruzko. Pon, ipintzen dugu. Ta gero egiten dugu berdina, bider bi. Olantxe. Ta gero dana batu. Bai? Deskomposaketa lantzen. Hau da ABN, algoritmo basado en números B horretan aritzen da, bai? Eurak egiten dabe. Karo, deskomposaketa lantzen dabe asko, orduan egiten dabe, ez dakit, lehengoa saiatuko naiz egiten, bai? Ipintzen dabe 321, eta hemen ipintzen dabe 12, eta euren arteko biderketa egin behar da. Ia, ondo ikusten da. Bai? Orduan, 300 egiten dabe deskomposatu. Bai, ipintzen dabe dala 300, gehiago gehi, eta gehi bat. Eta 12 ipintzen dabe dala 10, guk ipini dugun moduan, eta 2. Eta orduan juten die egiten. Hau honekin, oso erreza, beste 0 bat. Hau honekin, oso erreza. Hau honekin, oso erreza. Eta orain, hemen, 600, 40, eta 2. Orduan, batzen dabe, hau alde batetik, eta hau bestetik, eta gero dana batzen dabe. Hau da, goiko zera izango zan, hau batzen badugu izango zan hau, eta bestea batzen badugu izango zan 642. Eta gero, batzen dabe. Bai? Hau da, ABN-en erabiltzen dabeen teknika bat, deskomposaketa lantzen dutelako, regletekin ere berdin egiten da, eta beraiek egiten dituzte txotxekin eta, bai? Baina, bueno, berdin da. Hirubider hiruko edo egitea nahi badugu lehen kuboa bezala, berreketak beholan datoz. Hau da, nik nahi dut 2 berriru. 2 berriru da, 2 bider 2 eta bider 2. Bai? Eta orduan hau da, kubo bat. Bai? 2 berlau, beste altuera bat ipintzen dugu. Bai? Eta gero, danak batzen ditugu. Berreketak egiteko. Propietateak lehen esan dudan bezala, ahaztu baino lehen oso errezak dira. Bai? Dakizuenez, berdin zaineri 2 bider 3 egitea, ze azalera izango zan hau eta hori dakit nik 6 dala, edo egitea horrela eta horrela. Hau da, bikoak hartzea eta betetzea luzeera hori. Bai? Honek batzen baditut da 6 eta honek batzen baditut dira 6 ere. Bai? Gero berdin dala lehengo egitea 2 bider 3 eta gero bider 4. Hau da, 2 piniko dugu papelean, berdin zait egitea 2 bider 3 eta gero irtetzen dana bider 4, edo 2 bider 3 bider 4. Bai? Bale? Errez ikusten da hori, ezta? Nik hau egiten badut eta gero egiten badut bider 4 irtengo zait emaitza bat, bale? Eta hemen egiten badut lehengo hau eta gero irtetzen dana bider 4, bai? 2 horrela eta hemen bat eta hemen bestea, berdin irtetzen dala. Bai? Azalera berdin irtengo jau edo kubo berdin irtengo jau, volumen berdin irtengo jau. Bale? Bueno, biderketekin amaitu